Baliabide digitalak aukeratzeak zera esan nahi du. Irakaskuntzarako eta ikaskuntzarako baliabide digitalak identifikatzea, ebaluatzea eta aukeratzea. Beti ere, ikasketa xedea, testuingurua, ikuspegi pedagogikoa eta ikasle taldea kontuan hartuz. Eduki digitalak sortu eta moldatzea zera da. Lizentzia ezberdinetako baliabideak moldatzea eta erabiltzea zilegi bada. Hezkuntza baliabide digitalak sortzea beti ere ikasketa xedea, testuingurua, ikuspegi pedagogikoa eta ikasle taldea kontuan hartuz. Zer da eduki digitalak kudeatu, babestu eta partekatzea? Eduki digitala antolatzea eta ikasle, guraso eta beste irakasleen esku jartzea da. Isilpeko eduki digitala eraginkorki babestea. Pribatutasun eta copyright arauak errespetatu eta behar bezala aplikatzea. Lizentzia eta hezkuntza baliabide irekiak nola erabili eta sortu ulertzea, eta lan bat norena den nola adierazi jakitea.